bat gaztei ekarri diguna da, ernai kantoratu dituen gazte jardunaldiak, gazte botere eraikitzearen markoan kokatu ditzazkegunak, baina pixkat gazte mugimenduari erramienta bat eskaintzeko eta eztabaidatzeko batez ere gaztei eragiten gaituzten gaien inguruan eta espazio hori zabaltzeko, hainbat eskualde ezberdinetako hainbat gazte elkar goiza pasatzeko mahainguru ezberdinetan eta gai ezberdinei buruz bai entzuten, baita hausnartzen eta baita ere ekarpenak egiten gure artean. Gaur goizean 10:00 hasi gara 3 mahainguru ezberdinekin, batetik etxebizitza genuen, Durangotik, Gasteiztik eta H. Bilduk pixkat perspektiba nazionalea txertatzeko intentzioarekin, hori etxebizitzaren inguruan hausnartzen. Gero Euskarako mahaingurua izan dugu Herrigorako, AEKako eta Nupeko Euskara taldeko kideekin. Eta azkenik Gaztetxeko mahaingurua izan dugu, Tafallako kideak etorri direla, baita Marabillasekoak eta baita Mendillorri auzoko Antzarako kideak ere. Gero amaiketako txiki bat izan dugu eta amaitzeko 2 mahainguru ezberdin izan ditugu. Batetik prekarietatearen inguruko mahaingurua, eragin Arian eta GPA etorri direla hitzaldia emateko eta bestetik feminismoaren gazte feministen mahaingurua izan dugu Bilgune feministako eta Ernaiko neska gazteen oso positiboa baloratzen dugu, ze hori gazte dexente elkartu gara eta mahainguru guztiak jaso ditugun ekarpenengatik nahiko erabilgarriak izan direla gazteentzako eta baita ere beraiek haien herrietan eta eskualdeetan txertatu ahal izateko, eta azkenean hori esan bezala erramienta bat eskaini nahi dugu eta haiek eramatea hau ez bakarrik beraiek pertsonalki baizik eta kolektiboki eta nahiko positiboa.